ginkana iritsi gara badakizue une garrantzitsua dela, gure lehenengo geldialdia hemen egiten dugu, puntu gehien biltzen dituenak ginkana eta gero, urrengo faserako sailkapena lortzen duelako. Beste bi taldeek, tribaren berbetan egin behar dute aurrera. Etori, Isiar eta Xavier, ez da une erosoa izaten. Gogoratzen zarete? Une horretaz? Bai, batzuk pasata. Beti bestain erreza. Gutxi pasata, baina esan dezagun egia, gutxi pasata. Baina pasata. Gaur pasatu nahi zuie trantza horretatik? Bada ez. Osondo, Xabi, guazen. Bondondu egin, betiko moduen. Bi marrazki agertuko dira. Eta nahi zuen aukeratu eta guazen. Aurpegi bat, begilak, betaurrekoak. Baina zehaztu behar da? Guzkitako betaurrekoak. Horixe bera. Izarra, gaua, Jesus, izarri eskorra. Izarri eskorra, bikain. Hau haitxita. Indizioa sartu? Jeringila? Bai, jeringila edo xeringa. Osongi? Gitarra, musikaria? Osondo, Xabi. Bajua? Bajua, bikain, hartu lekua, ikeragarria. Izlari batek izan nahi ez duena. Totela? Totela, bai, totela. Ze pasaten da? Mutu. Ze pasaten da, nire txartela zuludako ieterantzunak ikusten die edo zer? Batzutan hola detzen da. Osondo, herrietarik ez dizuete egingo, guztiz kontrakue. Eta gainera, pentsatzen dut, guk erderaz ikasi genuen ontzat behintzat, izar ieskorra. Bapatean esatzea ere, badala meritua, Ataskatuak dituna pixka, baina batera da. Osondo bikote, 5:32 segundu. Txalo Zaparra da, 1:32 puntu! Aitortu beharra dau onak diela, bai, izone, bai ez da? Larraitzok izan, bai, geuri esan. Eta izan nahi da pentsatzen, behin etorriko miluzera eta guri egokutxu beharra buen aldamenean, ez? Izone, beste horren beste. Venga, guazen, haupa. Zorte hon. Marrazkiekin hasiko gara, adinek eta baten dira larraitzek asmatzen dituen. Zorte daiko nena, denpora. Arrautza. Hotz. Ondo. Musika, diskoa. Gertu? Viniloa. Ez? CD-a. CD-a, bai, hori bai. Belarriak, untxia. Ondo? Zer dori? Kanguroa. Kanguroa, bikain. Inbintzio kasiko gara. Usaina, ulea, kolonia, pertsona, pelukera. Pelukera bai, edo hilea, paintzailea. Janaria. Bai. Sopa, marmitakoa. Ez. Tallarinak. Begiratu ondo? Mayonesa. Bai, hartu lekoa! Sagarrenena gustatzen zait. Kolorea, usaina, konpota... Ez? Buztana, adarra... Ez? Alea... Ez? Azala. Azala, orain bai. Bueno! Osondo! Ez. Bai, musiki bakarrik falten zan. Mayonesa. Bai, lotxatuta da nahi zara. Bai, ondo behitu. Dozta be. Horri hor. Zer da, zuen herriko festetan hit bat, oraindik? Ez da? Ez dut gure izitea, bez. Zorionez, ez, baina baliogarria izan da. Ze ondo neskak, 9 segundu bai, danak asmatuta, 109 puntu! Jokidetan, nerea, beste horren beste behar dugu, bai.
Jokin, zeuzu ez, gogu edakozu? Bai. Leku hartzeko? Bai. Asko ensaiatuzu? Zeuzte bai. Zoze bai, osondo? Harin behar ditugu? Marrazkiak eta erantzunak, Nerea. Sortean bikote, aukeratu bat, denpora, Jokin. Lampara. Lampara Oso ondo. bikain. Aguro ikusi du. Butua. Ez? Konoa, elatua. Bai. Konoa bai, ongi. Imintziok hasiko gara. Lanpostua da. Igeri, sokorrista. Bertan Gimnasta. Balet. Balet, gimnasia rítmica. Ez? Gertu zabiltza. Igeri barun. Natación sincronizada. Bai. Horixe, igerik eta sinkronizatua, oso ongi. Atxiz. Ondo, Jokin. Zuk? Bertan zaude, zer da hori? Muki katea. Sukarra. Dana? Ea, Gaixo. Dana? Gaixotasuna. bai, zehaztu? Sukarra. Katarroa. Gertu! Hartu letra biak, gripea. Hartu lekoa, gripea zen. Saltoka ikusi dut. Igela. Kilkerra. Ez? Ea? Zeba. Ez, izeba ez? Zebra. Ez? Ai, Erbia! erbia. Gripea zen. Ai, gripea. Denpori galdu du. Oso ondo. Sintoma guztiak entzun ditugu. Bai, hori da. baina oso ondo joan gara ordura arte. Bueno, lekuz baldatu diru, bai, venga, solidaria putxu. Oso ondo, 60 puntu oso markagaiora.